Dendaria naiz, Antxokoa, Nautika Muron egiten du lana. Laurat bate elkartea kide naiz eta nire bezeroarekin euskaraz hitz egitea oso garrantzitsua da. 6-7 urte daramatzat euskaltegian. Ez daka denborarik asko, baino saiatzen naiz eguerditan mintza egiten eta autoikaskuntza egiten. Ja 2 aldiz parte hartzen nuen euskaraldian, txaparekin, nire lagunarekin eta bezeroarekin beti euskaraz, txapa erabiliz oso garrantzitsua da. Horrela, beste pertsona badakite euskara nahi duzu hitz egiten. Oso garrantzitsua da gure dendetan, laurak batean elkartean edo zein lekutan, euskaraldian parte hartu eta euskaraz hitz egiten. Animatu zaitez euskara erabiltzea.